Sasoiko produktuak izango dira protagonista asteburuan, izan be, San Martin azoka eukiko dugu Bergaran alde batetik, eta bestetik Aretxabaletan Tomatian eguna ospatuko da. Eta, bueno, sasoiko produktu horri zeintzu dian, zela etorri dian, eta kontu horreik danak komenteiteko, etorri gara ona, Bergarako etxaue azpikua baserrira, Mari Carmen Etxebarriakin inogulako hitzordua, kaixo Mari Carmen. Kaixo. Zeu ja urtetik urtera, ohitura bilakatu ez euretako, ez? San Martin azokara fatia eta urten bedan izango za. Bai, holase da. Ez dakit ze produktu sorta, askorako muten dauelako, hemen dakotzun negutegi eta luzaio nahi danak, baina zerrekin fango zara urten San Martin azokara? Daukaten guztiekin joango naiz. Egisa da momentu honetan daneti dao, eta oso produktu hona, nik bentsat oso ona daukat, edo nire ustetan bentsat ona. Pixkat berdura aldetik, eta gero sustraiko kontuak batian remolatxa, arbixa, zanahorixak, eta gero berduria izango da, porrua, azelgak, eta eskarolape baia zitsa da ez, ontxe negurako begira ja lehengo tandia oso ondo etorri da. Eta, leka pixkat behizen got, eta danetik, piparrak, tomatia bera bebai, piparminak, pepinua, kalabazina, zer ez dagoenon. Danetik? Danetik dago. Udia zelako izan da? Alde batetik oso berua, oso berua, da beste galdetik, egualdixa oso aldakorra izen da. Eta, egisa da nire usta nik nahiko politxe eukidot, baina badaki jentia, alde batetik lekia arasuak emondotzaz, loria jauzin dalako bero handixakin, eta tomatia bera batian heldu ezin da eta nabil entzuten. Neri ondo, ez dakit ubikazioatik dan edo zer, baina neri nahiko ondo, pozik nago. Azken urtetako udak antzerakoak izan dira, oso eguraldi aldakorrakin ez da, jorre bezeuei jakintzasun hori bekarrikotzu da, ez? Arzela urtengo etean. Azkenian dudia beti dau, zatik nahikoa da txingor zaparraen bat botatzeko, baina indozun lana bertan bera gehatzeko. Orduan, duda hori beti dugu, baina, datorren hartu inbiar eta ez da besteik aurrea inbiar. Esan duzu, produktu sorta nahiko haundizamarrakin fango zela San Martin azokara, etxera gueltan pentsatzen dut gauza askori barik etorriko zela, ez? Asmoa hori da. Asmoa hori da, baina, hor eragina handixa izaten da egualdixak. Egualdi hona itxen badau, jentia gehiago etortzen da, eta, erosteko be anima hutzen da. Egualdi kaskarrakin ikusten da, eta badauko horren esperientzia, kaskarrago izaten dela azokia, salmenta aldetik, Zer izaten da gehien etxea eruetan dagoena, jentiak edo gehien erosten dena, zeure kasuan mintzat? Tomatia, egualdi honakin, tomatia eta letxugia izaten da, asko saltzen dena, eta gero, ostiontzeko gauzape baiz, egisa da, bertako jentiak aprobetsatzen da, bela azteko erosketak eta itxeko, orduan, nik ezin nik jau, normalian ondo saltzen dut, bai. Hemen negute gixan gauz, libre dakotzun toki baten, negura begira jarritea egongo zarelako. Bai. Ez dakit ja sartu dituzun lehenengo barazki aliak, zela dauen? Asmoa toki honetan izango da, datorren negurako pixka negua aurrera itxen da benian, asa, koniflora, brokolixak eta hortaikuak eukitzeko. Kanpuan badauzkat sartuta, horrek lehen hau etorriko die, orduan ni naho pentsatzen, hemendik hilabetera 6 izango dauten, edo, bentsat nire asmoa zein dan, ez? Beste gauza da, gero ondo datozen, edo ez, ze gauza asko pasau alda. Osea, nahikoa da aizete batekin inbernaderu apurtzeko, edo auskalo, osea, horteko improbistu ape sortatzen die, bai. Baina, aurre ikusi iteko denporatan zabitz? Bai, nik uste dute artian ondo nabiela, así que datorren 3 hilabeterako, setiembrian gare, izango da, diciembre abendurako, urtarrilako, hortxe izango ditut, asak, koniflorak, brokolixak, eta, asmo horrekin, beste tandatxo bat. Nik ez dut eitzen askorik, itxen dut beti oso
txikixak, zail txikixak itzen ditut, baina oso dinamikua. Nik funtzionatzeko egia da... Eta produktu asko bai, ez? Hori da, pixka bariaua, baina daneti pixkat, hori da. Piparra ikusi ditugu, piparra askotxo, baina klase askotakoak. Hori da, piparra ontxe dago, piparrak bete-betian dare, eta orduan horrek ja saro arte izango die, gero ja horrek ja landaria hiltzera doia, eren ziklua ja bukatu ingo da, orduan ja sasoi hortan izango da, hori, zaila garbitzu eta beste landaketa bat. Izen alda beltza, izen alda idarra, ja urrengo udaberrirako begira. Así que horrela doia dana, oso konstantia da langintza. Piparrak aipatu ditugu, letxuga, eskarola, beste hainbat produktu da dituzu, tomatiak tarteko, eta tomatien inguruan gehitxu hau lantzeko, izan be, tomate eguna ospatuko da Aretxabaletan, Aretxabaleta aldera ingo dugu, eta David Agirrekin indugu hitzordua. Bergaratik Aretxabaletara etorri gara, tomate kontuakin jarri dugu Mari Carmen Etxebarria eta hemen Aretxabaletan David Agirre, tomate ekoizliakin indugu hitzordua. Kaixo, David, hemen zeure lursaietan tomatie besteik ez dugu ikusten sasoi honetan. Zenbat variedade? Tomatez aparte badauku beste gauza batzuk, kalabaza, kalabazinak eta piperrak eta beste hainbat gauza. Baina gehien bat tomatia erabiltzen dugu etxe honetan. Zenbat variedade, klase askotxoak? Bai, 40 gora eguiko txut, seguruenik, eta azkenien variedade honekin da erakusteko modua tomatearen bilakaera edo tomatean nondik nora datorren, ze aldaera daukan eta ze aukera ditugun tomate desberdina probatzeko eta ikusteko. Hemen atzian badaku horretako bat, gero hemen eskuartien dagoten hau probaiteko tartia edukiko dugu. Baina, esan du modura, variedade asko, tomate asko, udako usta ona izan danan seinale, ala zelako izan da? Bai, uda hasieran oso ona izan zen, guretako behintzat. Gero etenaldi bat egon zen, eta gurik ez du apenas erabiltzen, orduan zikuti etorri zen, eta orduan horrek ekarri hauen ez garatzia. Eta gero nik uste dut, hemendik aurrera, nez eta aurreratuta egon denboraldisa, nahiko ondo joango dela, eta guzti besterik ez dago, ondion tomatia berde daz, eta horrik gorritzeko, edo bere kolore hartzeko moduan. Azken urtetan hainbat gaixotasun diala eta tomatiak batzutan usta okarra hau izan da beste batzutan, baina ez dakit zeuek igarri duzuen tximeleta diala, beste dozein gaixotasun diala. Hemen kurtzabarri daukagu eta kurtzabarrik txapelartzen dagoenean azkenien onguak ekarta ditu berarekin, eta hemen betik esaten du gorrinia edo mildioa etortzen dela. Hortaz aparte beste ongo batzuk etorri izan dira azkenengo garaixan, aldaketa klimatikoa dela eta horren kontra moldatu beharra dago eta horren kontra egokitzu eta lan egin. Esan duzu, 40 inguru, 40 gora variedade. Danak egokiketan dira ondo Euskal Herriko klimatologiara eta egoera honetara, ala batzui gehiago kosta dituzate beste batzui baina? Hemen dauzkagun tomate guztiak dira naturala, gure esatia ez dagoela hibridorik. Eta orduan ez eta denboraldi bat behar izan, gehienak, ehuneko handi batek, moldalketak egiten ditu bertako zailera. Ez leheok urtean, baina urtea pasauala hobekuntza ikusten da bai. Nola ez, hemen dagozun tomate honeitanetan, berez izen ez dakit, baina Aretxabaletako tomatia eukiko duzu, ezta? Bai, pixen bat Aretxabaletako tomatia daukagu, eta Aretxabaletako tomatia gure ikurra da, bai hemen eta batez hemendik kanpora. Eta hainbat lekutara eraman dugu, eta hainbat lekutan jarri dute, eta egia esan da nahiko
modu txukunean eta neko izena hartu du, batez be oso ondo moldatu delako leku desberdinetara. Tomatian eguna ospatuko da, asteburuan Aretxabaletan, beste lehiaketa bat egoten da, zeuk eruango duzu, zeure Aretxabaletako tomatia bertara. Bai, eruen izan dut eta bai, beste barik bai, eruen izan dut. Eta Aretxabaleta ez ezik, nazio mailako lehiaketeta bai, izan behar lehen nau komentu doztazu, Kantabriako lehiaketa baten finalista geratu zarela, eta horrek erakusten dugu, Aretxabaletako tomatia bere izen non hori irabazi dagoela, ez? Bai, azkenean Aretxabaletako tomatiak lehiaketetan joan garenean betik atera du aipamen bat, irabazi edo bigarren edo finalista, eta horrek esan nahi du azkenean kalitatea dagoela produktuan. Zer ezaugarri berezi dako, zerrek emutixi hau kalidade hori? Tomate guztiei ezaugarri bereziena zaporea da. Geratzen zaizun umamia eta gero dastatzerakoan ahoa bete egiten badu zapore horrek, edo umami horrek. Horrek da erakusten duena nolako tomatea den. Beste guztiak izan lehike, ze gutxiago dauka, edo azala finagoa da. Bai, gauza horiepe bai, baina azkenien zaporik ez badago tomatiak ez du askotarako balio. Eta pentsatzen dut orduan epaimaiak be ez diala edonolakoak izango eta Europe horrei garrantzia berezi jomungo xabela beste hainbat gauzen artian ez. Bai, ondoren hitz egin dugu eta ezagutzen ditugu azkenean mundu horretan bizi daudenak eta danak, gehienak esaten digute, ze surte daukagun hemen, ze horre da nolako tomate bat eukitzea eta nolako tomate bat ekoiztu ahal izatea.